Bueno, orain esplikatu dizugu ziarkako dantza zertan datza. Dantza hau dantzatzen da lehen guain egin dugun kruzin posizio berdinean, errateko modun kruzin posturan, eta dantza dantzatzen da egunin zehar hiru aldiz dola. Plazan, gero ziobiko hortan, eta berriz ere plazan. Pues izenak bera erraten duen bezala, ziarkako dantza dantzatzen da ziarka edo aldetara, eskuin eta ezker, eta dantza hau hasten da antzin eskuak hiru salto eginta, ematen du agur edo hasiera bezala, jendeari salutzen da eta orain esplikatu dizugu pasua bertan nola den. Hasten da eskuineko hankakin, emanta ostikoa bezala, ostiko bat, eta erdi puia hanka bezala. Gero, atzetik pasatzen da hanka, eta berriz iguala. Ostiko bat eta hankakin golpea. Eskuineko hanka atzetikan, ezkerran entzintikan, ostiko eta golpea. Eta errepikatzen da, dantza guztia errepikatzen da paso iguala. Kenduta gero musikaren arabera badire hiru salto, eta hiru salto eta gero bukaera emateko hasten da kruze bat egiten. Bueno, espatantzariko dantza guztietan egiten dire hiru salto, eta salto hauek desberdinak dira hasierako biek eta azkena. Hasierako biek bukatzen duzu bi hankak gurutzatuta, horrelako utzi duzu, eta azkena bi hankak parin.